Gabon familia, Gabon danoi eta ongi etorri Euskal Telebistako Gora Bihotzak saiora, ongi etorri zeuen etxera, ongi etorri zeuen familixara, iraiak 26 gaurkuen eguena da, Gabon danoi, 51. programa gure udako denboraldiko azkena. Cariño, pasito bat. 51 txurru. 51. Gabon familia, kaixo zemoduz. Azkenengo aldiz, esan dezu, esan berriz. Ez, jazta. Gabon familia. Gabon familia, ongi etorri Euskal Telebistako Gora Bihotzak saiora. Gaur oso emozionan nator. Nire bai, pixkanao, nostalgika, gora berak, pozik, baino etapa bat bukatu da, berri bat hasten da, baino baitare tristenao. Bai. Gure bideak, Banatu ingo diazelako. Banatu ingo Neure dira. kasuen neu Miramonera jumoraz, Donostiruntz, Bai. eta zeu Bilboruntz. Herriberara, Julen zaindu. Julen zainduko ez. Eta Julen beak zaindu. nire bai. Eta berak zeure Eta bai. zuk nerea. Bai, Eta nereak zuk. bai, ondo pasa bozu. Ai, ondo, Gozatu ondo. duzu, cariño. Baina Bai. gauzatxo bat, Casablancan esan ebi moduen, beti geratuko jaku herribera. Ah, alaxe da. Bueno, eta zesto da. Eta maila bia. Baitza zaitu, cariño. Nik bai, cariño. Benetako plazerra izen da. Benetako plazerra Ai! izen da. Neure arreba izango basa moduen. Eta bada, asko falta motako zaitzu. Ja, ne harringoet. Eta jakin, hemen emakume puska badakazuela. Jo, eskerrik asko. Benetan, bihotz. Zueke bai, eskerrik asko txurru, oso gustoa naiz, eta benetan badakit laboralki banando itegeala, baina personalki beti egon naiz hemen. Baina zaitut. Nik bai. Bueno, ba, denbora barik gatu guaz, eskerrik asko. Ez. Zer? Zer? Nekari... Ja, iru, bi, bat, barruga! Gabon familia! Gabon familia, Gabon danoi eta ongi etorri Euskal Telebistako Gora Bihotzak saiora. Atera gara, eta kalean papatean, gure begirada gurutatu dira, tabernak sartu gara eta non dauden berdin da, lagunekin alkolta barrartean gustora, azkenean zurekin, 11 txupito eta musu pare bat, zutik egon dezinean bagoaz zure txera gaua, izerditan bukatzea. Bat, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 11, 12, kaixo Mali. Ilargiaren argia ez daiko betirako, udaren Tropical, Euskal Herri Tropical. Bueno, hau da Euskal Herri Tropikala. Bai, Herri Tropikala. gauaren argitan, itzalak lurrean, ilargiaren argia, udaren beroan, itzalaren bilan, baina guzti izpiak ez dira itzaliko. Gauaren argitan, itzalak lurrean, ilargiaren argia ez daiko betirako, hurrengo egunean, itzalaren bilan, baina guzti izpiak ez dira itzaliko. Gora, zinemania Eta Gora Bihotza! Eta esango dugun, miren, zu lehenengo, esango dugun, cariño. Bai, Bai, bueno, lehenik eta baina eskerrak. oso txarra nahi, oso bak esaten. Ekipa guztia, eskerrik asko bereziki gure Inigo Lezertuai, gure zuzendari sai, benetako lanain jagolako, lehenengo egunetik. Eskerrik asko ekipazo guztiai, benetan, bihotzez, lehenengo egunetik brutal zaindu dostiezulako, eta bereziki zeuri, miren, lehenengo momentutik anai bat moduen tratatu doztazulako, ikusiko gaz barriro, Casablancak amaiera politxo bat eukie ban, guri politxago izango da. Baina, pendiente ditut pare bat gauza. Bai, alain etorri eskerrik asko. Azteko, Zea. alde batetik. Acuerdo de cesión de terrenos. Es decir, Soriako neure terrenuek, gero firmako dugu, euk de rekord, euretzako, terreno guztisek, eta importantiena. Neure jardineko gintzak, neuretzako jardino. Eta, eskertzeko, jardin hortan
zeulora handi basa, baina, bueno, jarrein hortan bai. Ai, Bueno, txurru! non hauek plantatzeko, esker moduen. Benetako plazerra izan dela, kariño. Eta jakiramen dakazuela altxor bat, eskerrik asko Julen Telleria bai, hemendik aurre urrengo astetik aurrera bertan eukiko dozuelako. Zaindu, Julen, zaindu miren, zaindu ekipue, etxeko ibe eskerrik asko. Benetako plazerra izan delako zeuekin egunero hiru hilabetez egotie. Bi aukeran itxun, aurretik, Filipinas, lan miren Nogales. Miren, Nogales aukeratu eban, eta asko postenaz. Eta bakarrik esatie, eskerrak emutia kariño, barri ikusiko jasela, Herriberan, Miramonen, eta aholku txiki moduen danontzako, hasi berri banaz, baina bueno, da, zeuek ondo pasatzen baldin baduzue, beti bizitzan moduen, telebistan, haientzako lan itxen dugulako, etxekuek be ondo pasauko dabe. Beraz, apunta hori buruen, ezaztu, eta gozatu bizitzaz, eta gola Bani fatal gehau naiz, ez dizutelako ez errekarri, ez dakat jardinik, ezin dizut eman, ez dakat kotxeik, ezin dizut eman, ez dak bai, baina txoin oindik ez. Baina ez dakat etxeik, ezin dizut eman, orduan ETV segilana ematen, jardina eta etxe bat erosializateko, baina esan behar dizutena da, niretzako oso zaila zala Julenen aldetik jutia, oso zaila zen erronka berri hau, aurre ematia eta udara guztian. Etzian momentu oso onak izan, hasieran, baino asko lagundu diazula, ekipo guztiak pila bat lagundu diazuela, benetan nire humore honak eta txerrak aguantatzen, nire batzutan Aitor Barkau, desastre naiz, baina maite zaituta laine berdin. Eta esatia, beloki plazer bat izan dela zui ezautzia, inoiz enura pentsauko, Karmele, marabila bat zehala, kriston izarra dakazula, Jonkas ez zaitut asko ezautzen, baina neguntan ezautuko geha, La Presi. Jarraitu zure personalidade horrekin, benetan. Baitan, ze goxua zean eta ze indar dakazun, asko posten nahi zu ezautzetik baitare. Bale, ekipito! Esan izan dizut, idatzi izan dizut, eta idatzi zuten dana, zuretzako gorde, larumatean ikusiko geha, ze larumatean beak ingoit nahi entrevista, eta kriston goguakat, spoiler, egila, markatu. Iker, iruditzen zait kriston profesionala zehala, kriston lan aitezula, eta benetan dakazun humoria ez galtzeko. Eta txurru. Jo, ez esprestatzeko dela letxe bota oso espitxa, Asko mati zaitutela, kriston plazerra izan dela, hasiera bakitela, zaila izan dela, bai zuretzako ez dalako erresa, Julen bezalako pertsona bat, bere leku hartzia, baina asko lagundu diazu, asko ikasi dut, eta ustet oso ondo indeula gure lana, eta eskerrik asko. Maite zaitut. Eta bukatzeko, pixeleko da nahi, herri txikin ikusiko gehala, kariñoz, orduan ez naiz despediuko, zeo indikan aguanta inbernazue, baina lezertua, eskerrik asko, benetan, kriston lana indezu, eta zu gabe, programa hau, etzan izango izan da bezala. Eta eskerrik asko.